Aiba, gaur Basauriko festak hasten dira eta honekin gure eskarabilera. Basauri, 1920. Basauri industrializazioan murgilduta dago. Familia baten soldata batek ez du elikatzeko beste ematen. Etxeko Andreek afaria prestatzen zuten. Ia janaririk ez zuena. Janari gutxi eta goze handia zegoen Basaurin. Familiek hotsa pasatzen zuten. Baina Basauriko etxeko Andreek ez zuten horrelako egoerarik onartuko. Beraz, ideia bat izan zuten. Kuboak eta poltsak hartu zituzten eta eskarabila bila joan ziren. Eskarabila fabriketan aurretik erretako ikatza baitzen. Etxean beroa emateko eta ikatz hori merkatuan saltzeko haren bila joan ziren. Etxean beroa emateko eta merkatuan saltzeko asmoz. Honekin euren familien egoera ekonomikoa hobetzea lortu zuten. Hemen atzean zegoen Basauriko La Baskonia fabrika. Fabrika honetan metalgintzan aritzen ziren. Eta hemendik atera izan zen, geroago eskarabilera saltzen zuen eskarabila. Eskarabilerak 19. mendea agertu eta 20. mendean haren erabilerreztasuna murriztu eta amaitu egin zen. Eskarabilerak Basauriko kultur ondarea dira haren eragin ekonomiko, sozial eta historikoagatik. Eskarabilerak zailtasun ekonomikoaren garaia, hau da, Gerra Zibil ondoren, agertu ziren eta ekonomiaren oinarria bihurtu ziren. Horregatik, ahaleginaren eta erresilentziaren simboloa adierazten dute. Eta hori dela eta Basauriko jaietan adierazita daude. Haren kultur ondarea bermatzeko. Hau da eskarabileraren estatua bat, eta hemen eskarabila darama hau fabriketatik hartzen zuten eta merkatuan saltzen zuten. Kaixo, gaur Zurine elkarrizketatuko dugu. Hasteko aurkeztu alzara, mesez? Bai, arrostion, Zurine goikoetxean naz, Basauriko zinegotzia, hirigintzaren arloan egiten du lan. Eta hemen gaude San Pedroren parantzan, gure atzean daukagu bi emakumeak, eta orain azalduko dugu zeintzuk diren. Lehenengo galdera da, nola lotzen da eskarabilera hau Basauriko historiarekin? Hemen Basauren lanpilo zeuden, bate oso famatua izan zen Baskonia, eta eskarabila lotzen dugu industriarekin. Hasieran izan ziren emakumeak, joaten ziren ikatza hartzera. Horregatik lotura dago industriaren egoera. Hurrengoa da, zer rol jokatzen du eskarabilerak San Faustoko ospakizunetan?
Eskarabilera ez dakite oso ondo zein urtean izan zen, baina Eskarabila bihurtu zen ikurra moduan, eta orain da gure ikurra famatuena. Bihurtzen da emakumea da gure simboloa. Izan zen, ez dakit nola esaten da euskeraz, izan zen como un guiño a las mujeres, hemengo emakumeek. Zergatik uste duzu Basauriko jendeak hainbeste maitasuna diola eskarabilerari? Nik uste dut, lehen esan dudan moduan, eskarabilerak izan ziren emakumeak, eta haiek joaten ziren ikatza hartzera, eta ikatza hori erabiltzen du sua edo beroa emateko, eta errepideak egiteko. Orduan izan zen, etxean zegoen laguntza bat beroa emateko. Horregatik nik uste dut hemengo hainbeste fabrikak zeuden eta hainbeste emakumeak izan zen hori oso garrantzitsua guretzat. Asko baite dugu, bai. Zer esan nahi du eskarabilerak zuretzat pertsonalki? Lehen esan du moduan, azkenean izan ziren emakumeak, izan ziren oso langileak, orduan niretzat izan zen simbolo bat, azkenean beti horre emakumean erdian jartzea oso garrantzitsua da, eta nik uste dute haien lana oso garrantzitsua zen, eta hori, niretzat da simbolo potente bat ikasteko eta begiratzeko zer egin behar dugun emakumeok. Eta bukatzeko, zure ustez, eskarabilera simbolo garrantzitsua da Basauriren nortasunarentzat? Dudabarik. Lehen esan dudan, azkenean hemen fabrika ugari zeuden eta haien lana izan zen oso garrantzitsua familia mantentzeko, laguntza emateko etxean, hori azkenean joaten ziren ikatza hartzera, edo beroa ematera etxean edo saltzera, orduan nik uste dute oso garrantzitsua ziren. Hau izan da guztia, eskerrik asko guztiagatik. Zuei.